Eskerrik asko, Zuzenean da. Zerri errozu hemen dago, bale? Bai, se justo arazo bat zagoen, eta...
bai, joten da. Venga, eguardio berriro ere, ongi etorri. Beti bezala, ekaineko azken egunetan ospatu ditugu San Pedro jaia. Ikusi nahi dute danok ekarrien ikustie, jai hauek ospatzen. Beste badik, aurten txupinazua gozarri dantzataldekuak jokako daude, euren hirurogehigarren urteurrena ospatzen. Vale, venga, eurak esan dut zuen, ondo pasa. Eguardi hon eskoitza, ondio enterago espasarie, aurten gure 60. urteurrena ospatzen gabe. 60 urte dantzan, doinua oinetan eta ilusioa begixetan daukogu. Eta urteurrena gitxieri emuteko guretako ore bat da, aurtengo San Pedroei hasieria emutia. Ez dugu asko luzatzea gure, dano gauzelako jaigiro gogoz. Beraz, beste barik, momentu hau herrixai eskerrak emuteko aprobetxetia guru. Mario Padillai, dantzataldeko dantzarixoi, gurasuoi, txistularixoi, maiatzak 16an parte hartu zauen danoi, kamiseta, sudadenak eta zapixak erosi dituzuen danoi. Baina batez ben, gure harrimuen, gure zorokerixa eta emanaldi danetara etorten zarien danoi. Beraz, hemendik udaletxeko bakoitxik, 7 neska gazte garen einien, mezu argi batzuk helaraztia gurotzua. Norberak bere burua eta ingurukoak zainketia, gozamenez dantzatzia eta errespetutik disfrutetia. Eta jaixak inolako eraso bako gune seguro bat izetia guro. Gora eskoitza, gora San Pedroak eta aupa Gorozorri!